Hemen egongo dire pasajiek nun sonoridadiek berak egiko dugu estetika konkretu bat nahiko pertsonala. Eta bai egongo dire pasaje glitch elektroniko batzuk oso konkretuek oso frekuentzi me baten nun korporalmente bai egongo da espazio ulertzeko bueno, ba, ze horrek, ze reflejo itxidea benen, zeitzia ben gorputzien, bai egona denpora bat asimiletako. Gerniken beti egon da, kriston movimentu, eta nik uste dut nipe, enintxera hasiko itxen gauzak, ba, inbeste jentez pasarengo Gerniken pila ba gauza itxen. Ba, Gernike behor referente kultural, imaginario baten, egotie munduen be bai, igualen jo bai herri zen be egotie jentie, no? Apo bat aktiboa, bai memoria historikoa bizirik irauteko, baina ez Gernika Picasso gein balako eta mundu oso handalako ezagune, eta ba. Nik uste not, bai egon dala hor como energi oso txulo bat, nun ni egonaz apuruet be bai momentu baten sartute, gero, bueno, esto segi du energiz ez da, baina Gernika beti egon da, gure imaginarioan, obviamente, eta hurbil Gerniken. Gu garela azkenengoak dekogune testigantza zuzen bat gure amumatatik. Urrengo gure badekogu zen umieko lokezea, ja ez da eukiko hori testigantzia muman ero eta itxitzenetik etorritxe. Horren hortik hartu zen energi artistiko batetik atake zen, eta bueno, ezin pila bat pieza, pila bat Gernikeko jentegaz. Nik uste dut holako gauzak bezpiezen ningo, espazio ningo, nipe eneba ningo osa holako pieza bat, base hor, txispatxu hor beaktibe zen, ez da? Por ejemplo, investigazio sonoroan eta sonoridadietan eta lan azkenien frekuentzisek deko asko lantzen da frekuentzisetan, ez da? Ez da, como... Eta eberinek hori bere bizitza da, oza, karo, ez que gorra bizioso, bueno, zei urtietatik esan txen, bueno, ba, ez dakitze porcentaje altu gorra dela, eta berak gorputxetik entzuten deu. Horten, karo, nitzako bizitzen, como, jo, ze guai, no? Intentzioa zen partituran agertxe testigantzi instrumento bat emoduen. Hori da, horreri emotxat importantzi zen. Ozan, artistikamente erabili bai, pretenziozoa izen barik intentetan, baina bai futurorako, joe, ba, imagineu, honek oso obrakaz, harinoko obrakaz, joan bagane joten, New Yorkera, Berlinera, Mexikora, ez dakitzen, joe, ba, terbenen hau, interesetan baiakon, Zangaiko sinfonikari, Eutxi partiturie, prum, bialtzen da, eta hor dau testigantza bat, da hori materiala bota inbitzazu. Ez horren da, modu bat, memoria historikoa artistikotik bizitik jarraitzeko. Eta hori materiala bota biherrizeti, rollo, honek bideoak dire instrumentoak bebai. Horren, honek erabili bidire, eta zekzer, karo, hori eternoa da. Hau da, obra bat, oin, Aitor, oin. Osa, ez da, diko lan ikusten dut. Oindakitzena, oindakitzen guztize, esprimi dute topera, intente behin alik eta hobien, eta ja, ez da ez gaitza, hori da nik uste dut Gernika da, hori.